Bueno, guk, gaur ikuste dituzu hemen osagai pila bat, ingo duna da, oiarra daukat hemen, dagoeneko, ordu erdiko programa dauzkagunez, atara ditute xerrak atara izkiot oiarrai, eta ingo duna, oiar biribilkiak, azkenean ingo duna da, beti ingo dugu otarrainskekin eta garizain zuriekin, eta ingo diogu honi iparraldeko zagarno saltza bat. Eta hau txakolinakin inaldugu, ardo txuriakin baita, baina zagardoarekin bereziki gustatzen zait oso goxua geratzen da. Hortarako, lanian jarriko gara eta ero kontu kontari jarraituko du. Horrena, otarrinskak garbitu eta ingo izkiasuna da, hemen urrontan azalak bota bertan. Eta gorputzak hemen utzi, garbituta. Behar dira eskukin. Bai. Hemen etxean eskua garbiak baldin badaude, ez da problemik. Bai. Eskua garbiak eta listo. Eta ni bien bitartean ingo duana da, dena, dena kendu, garbitu, hori da, dena sartu. Jarriko ditu, lagungarri moduan jarriko izkigu perretxiko batzuk honi. Orduan, perretxiko hauek ingo ditugu, labeko erretilu batean jarri olio pixka bat, eta hauek labia daukat gutxora 200 gradutan ero, eta 15 minutuan erringo ditugu perretxiko hauek labian. Da izango da, gure gaurko plater honen lagungarria. Bueno, esan dugu, hor iparraldean, 20 bat zenbat zarete, zenbat ikuisle? Bon, hastea magilen gehiago, baran gelditu dira funtsezkoak eta askolandatu dituztenak 20 bat. 20 bat? Eta zenbat... Terrenu, zer eremutan, zenbat metro? Emazu 15 hektarako bat. Bai? Behar pixka bat gehiago, han edo hemen. Ezen baziren multsoan landatuak, behar 2000 artio bat zituztenak. Eta beste batzu... simbolikoki landatu dituztenak, zonbait hamar hemen edo hola, akizu, pentze buruetan eta hola. Banan denetarat, eman behar da, badirela 15 hektarako bat. 15 bat gutxi gara. Eta esan duzuna, bertako, dana egiten duzuen zagarno guztia, bertako zagarrakin indakua da, ez? Hori ginuen, hango zagar, baziren 3 edo 4 mota famatuak, ezagunak, jendek egiten zutenak, haurtikitik aditioa zutelakot zerien izenak. Eta heiek, entzeila heien agabatzea, ziren ondo zonbait. Baina baziren ere famak egiten zuen ondo batzu, eta heiek pixka bat galduak ziren. Eta heien bila, ibili gira, herien txekan, eta eman ditugu bizpairu urte, sartatzen, berriz ikusten zemota ziren, nola emeiten zuten, ontzirenez elgarrekin ezartzeko, ezen sagarrondo bat bera zonbaitetan ongi bizi da, baina ezartzen baduzu tropan behar ez du hala ekertzen. Eta beraz, horrek eman ditu lehenbiziko 5 urteak, eta gero bildu ditugu mota guztietan, hautatu ditugu emazu 7-10 bat. Eta geroztik badira beste mota batzu helduak, baina horiek behar ondoko sagardeien dako izanen dira. Earki. Hor lan bat, ikarketa lan bat lehenago egon da, hor zer nuni aurkitu ibili zineten, ero... Egin dugu, pentsatu dugu, ordu hartino bizi izan diren sagaz ondo zahar horiek, bizi izan direla, baizituztelakoan kalitateak, baina ere lekuari arrasego kiatzirek alakotz. Eta beraz, pentsatu dugu, ez gindera gure herritik sobera urrun joan behar. Eta bildu ditugu, Baxen abarren eta Lapurdi barnean, errazu eman ezagun 30 kilometra itzulian. Inguruan. Badira bestalde sagar batzu, kosta aldekoak edo mendiran aldekoak edo horiek. Horiek ez ditugu bildu, ez baitziren gure itzulietakoak. Eta nahi ginuen, ordu hartio bizi izan zirenak berriz bildu. Hori zen gure... urte batzu zeuskaten zuaitza bilatuko zituz, adina zeukaten zuaitzak, Zartzarrak. Eta berak behiratuak zirenak, nahi bauzu. Hemen, perretxikoa ikusi zu, egin dudana da, nasketa bat, olioa, katilu batean jarri dut, oliba olioa, baratxuria, eta perretxila gatz pixkat gainetik, eta labia, 200 gradutan ero daukat, eta gutxi gora bera, 15 minutuan izango ditugu. 10 minutu da amaskitenean buelta emango diot, bestaldea ondo iteko eta perrexil pixkat eta botako diet. Eta hauek ez dute ezer gehiago behar, Eta hau, onjo batzuk ero baldin baituzue, ero barren gorriak ero, lasai nahi duzuena erabili. Hemen garizain zuriak. Ingo dituguna da, garizain zurian puntxak, bukatu duzu? Hau bat? Bai. Barruna sartu,
Eta honekin ingo duna salda bat. Gero azkenean, gure zagardo saltza honi, botako dugu salda hau. Eta orduan, bueno, beti otarrizken saboria izango du, eta goxua bateko zego. Ura botal genion ura bakarrik, baina nik uste dut, azalak izan da, beti hobeto izango da. Ura nahi bauzu bezala iturria hor garbitzeko, Gabriel? Hemen, etxian bezala, lasai, zakatu hona, horaxe, nik hau bitartean garbitu dut, Eta ingo dituguna da, garizan izuri esan dakoan. Puntia pixkat, gutxi gora da, samurrena punta da, eta hauek, gero, oierra askar ingo zaigunez, eta hau barruan jungo dira, garizan zuriak, 5 minutu uretan irakin ingo du. Ur gatz pixka botako diot. Eta gero, bien bitartean, irekitzen bai oso botella, endako zo? Mire esker. Taka. Zuen produktua, Gabriel, erosteko, hemen hegoaldean badago aukerarik, ero iparraldean bakarrik egolan saltzen duzue, ero... Galdetu zioz hegoaldean ere, banan hobe da, han retxergo da. Bai, ez? Bai. Eta webgunerik erolan badokazue interneten erolan zerbait bilatzeko zuen... Bai, gure kooperatiban eta sagardoan izena da Estigar. Estigar. Estigar, eta Estigar izen hori, hautatu ginuen, pixka bat... Hori galdetu garen zen, izen polita da behintzat. Bai, nahi ginuen, garduna, nahi bauzo, eta ez sobera bortitza. Hori da, zen, nahi bauzu, iparaldean, hango sagarnoa gelditu zelarik, jendek nahi bezuten sagarnoa, zuten bakarrik Normandiakoa edo Bretaniakoa. Eta hori da, pixka bat, sukretua, gozoa. Eta beraz, jendek bere horroituan zuten hori, gozotasun hori. Egu nahi ginuen ez egin Normandek egiten zutena, banan egin etxeko sagardoa, banan gozotasun hori atxiki. Eta hasieran jendeak ze erantzun eman zizuen ero? Lehenik, biztan da, lehen urtetan behartzen jendek esplikatu zertzen. Baina gero orai usai hartu dute eta orai ez dugu gehiago galderik hori buruz, ez dela aski sukatua, ez dela aski gozoa edo hori ez dugu gehiago. Eta jendeak, azkenean egoaldeko sagardoan antza badaukazuenak, baina jendeak ez duen ezagutzen hemengo sagardoa? Bai, asko jende heldu da, sagardotegietarat eta ezagutzen du. Oitxura gutia da, iparraldetik etortzeko sagardotegietara. Saltzen da ere iparraldean, asko dira hemengo bospasei etxe saltzen dituztenak, sagardoa hango merkatu onditan. Horren arrarua bezitzaien ingo zuen sagarnoa, ez? Hasieran jendeari... Ez, sagardoa beti edaten zen, banan edaten ziren numeitik imatzu nahi bauzu hola egiten alba dut. Bueno, hori gero erabiliko du, oin, jarriko duna saltza egiten. Izango da hemen, baratxuri pixkat, tipuleta erdi bat ero gutxi gora era, eta hau, pixkanaka, atzera pasatuko dut hau. Erregosten jarriko dugu. Eta aizue, nahi baduzue gainera, aukera badao, zuen kooperatiba bisitatzeko eta ikusteko, eta ez? Bai, maiztin nahuzileaik, nahi egiten alda. Eta ere behar da eren, merkatu handietan eta feirietan, garaziko feirietan, banan ere espeletako ikoizpen, kalitateko ikoizpen merkatuetan eta hola, girela denetan eta oso aixe atxemana da, agatsa da. Eta ea suerte daukazu zuek espeletako piperra bezala, espeletako piperra, zan iparraldetik nik uste dut gehien ezautzen den produktua, espeletako piperra... Uste dut. Bai ez, asko batik. Iparraldeko urdai espikua, Baionako urdai espikua, Frantzian esaten da bai. Baina gu orain, duela aste batzuk egon ginen Bruselan, Belgikan egon ginen, eta aurkitu genuen bertako txokolatik egile bat, txokolate egiten duena, eta aurten irabazituela Bruselasko txokolate txapelketa guztiak, eta zeukan piper bat, txokolate bat, espeletako piperrakin egin da. Eta Bruselara joan, eta guk ikusi genuenean txokolatia espeletako piperrakin ezan genuen, honean iritsi da. Zeukan espeletako piperra, eta Mexikoko olako piper bizi bat baita, eta piperra txuria baita, eta oso goxua. Baina tipuak ezautzen zuen produktua, espeletako piperra, eta... Ea zuek suerte daukazuen, da olako... ospea lortzen duzuen, ero... Bistan da, agadua izan da gure gauza. Eta hemen, sagardo eta hitz egiten nahi gara, baina ospina ere badaukazue, sagardo ospina, eta
Zukua baita. Jusa. Bai. Jusa egiten dugu. Bai. Da hau tinkatu, sagarra tinkatu, eta gero berotasunarekin pasturizatu erraten da. Bai. Eta gero berriz botoiletan ezagri, eta hau umeek arras maite dute, eta helduek ere, banan da nahi bauzu, bada haskarietan eta usaia jateko, edateko zitroi liranja jusa, banan hua bano hobeago da, bizten da, ez baita huara bezen bizia edo gazia nahi bauzu. Eta dena zagarrakin bakarrik? Sagarra du, ez du beste. Sagar jusa da, eta berotze horrek, beroan pasatze horrek emaiten dako sukre horiek gehiago jalitzen dira, eta arrasona da. Hau gauza seriosa da, hau gendako segur. Aldi bat jastatzen dute. Arriskutsua. Hori da. Eskatu eta eskatu. Aitamendako arriskutsua. Bai, oso. Ez, baina, egia da, produktu interesgarria da, eta batzuk burrukan, guraso garena burrukan ibiltzen gara askotan, umek eta fruta jateko, baina, bada beste erabat, ez? Segur. Fruta jateko erabat. Bueno, guk, gari zaintzuri hauek, nik uste dut, listo, azkenian irakin aldi bakarrik, nik gero gustatzen pixkat gogortxu lan ez egotea bigun biguna. Nik gustatzen pixkat bere puntua izatea, eta bain, gaur lanian jarriko zaitu. Inbar duguna da, hau, erregosten dugun bitartean, ostu ingo ditu pixkat, bestela arraia barrutik egin ingo digute. Eta orain, hartuko ditugu horrela, ni pasatuko izkizut, Bizpairu. Bizpairu lan. Aurrena, irekio lan, eta botako dizu gatza pixkat, hemen utziko dizut. Bai. Nik hemen jarriko ditu nitzako, eta piperbeltz pixkat. Pixka bat ekan duzu, Bai, pixkat. Zuk etxian, zuretzako ingo bazen du moduan. Bueno, pixkat bixi jarriko du, gero jendia zaharnoa erateko. Hoida. Hori, estrategi moduan erabiltzen dute. Utaik emiten dakot. Bai, hori da. Bota. Eta ero. Nik gatza hartuko dizut. Pixkat. Txak. Eta bain, botatzen aldo. Ez du bizik emeten. Bat, horrela. Bi. Horrela, hau goraxia. Eta ero. Itzuli. Buelta holan, eta... Pintxoz bat. Txoz batekin, heldu. Artetik jalitzen azau, zein behar da. Holan, heldu ondo. Bai, hola. Istutu. Eta gutxi gara era... Inarre martze. A ber, otarrainzka heldu behar zaio, ez da horren erza, ematen du errexea gara. Ezagiko dugu berriz. Eta nik piperbeltz pixkat. Eta gero nun ezartzen dut hau, hemen berian utzi. Bai, platerrotan utzizkiazo. Hori. Hori da, eta gero hauek, jarriko ditugu hemen, saltza ben jarriko dut, pixkat ja tipul eta erdi erregozita daukat, ingo dio dana da hemen, irin pixkat gehitu, irin honek ingo diona, gorputza emango dio honi, eta orain, zaharno, txorrota, bota, baso erdi bat gutxura. Hola, jakin gabe zomaten egiten dute. Bai, bota. Pixka, ja, bota, lasai, bota, bar, nikua. Honi, irekin aldi bat emango eta dagoeneko pena beraiek ez dut usaintzen. Ez dut usaintzen. Hori iritsiko da, Behar ba. Zeu, nik uste dut hemendik 10-15 urte barru, etxian izango dura zerbait, usaimen etortzen dena. Eta hori sukaldarentzako txarra da, zerretzen zaigunean hemen zerbait gaixuak zuek. Usainduko duzuek, gure gauza erretako gauza guztiak. Egiten da itxura bat sinetxiko dute, ona dela. Honi, pixkat, alkohola egingo duna, askotan, jenteak esate du, umek badaldin badauzkagu, hemen txakolina botatzen dionean, da honek alkoholarekin da arazoik ez. Bueno, egiten duguna, irekiten badu alkohola evaporatu ingo da. Bai, eta sagardoan gutiago da. Hori da, eta geratuko zaiguena sagarno horren zaporia. Bai. Azkenian, eta hori da gune duguna. Sagarraren zaporia. Sagarraren zaporia. Eta Euskal Herriko sagarraren zaporia. Hori da. Ez edozen. Eta orain, botako dudana, horra jarraitu egiten bitartean. Zuen web internetetik erostia badago zuen zagarnoa, ero herrira bertara joan behar dugu? Manatzen ahal da, egiten ahal da manatzen beder, Bai. Internetez. Internetez. Eta gero hori ibitzen ahal da, ikarriko dute. Bai, zue, animatu eta eskatu, badakizu esan. Nola da zuen webgunea? Izena nola dauka? Estigar. Estigar, eta sartu interneten, bilatu. Bai, bada, estigar emite maduzute, ukanen duzute bospasei leku, eta denak irakurtzen aldituzue, denek historio berezi bat baitute. Aha.
Eta hemen bestela holan dendetan eta hegoaldean da eskatu dizuen norbaitek, ero... Ez biziki, oraino, ez gira menturature biziki, hemen baitira hemengo ikusleak, eta beraz, onta ikertzen dut bat, Bai, hartu lasai. Hau, itzaldu ingo du. Billo, hemen daukazue. 3 bikoitza, zidere, estigar, eta hemen daukazue gero, mapatxo bat, maulera nundi joan, eta gutxi gora era nun dauden. Hau jarriko dizu, mapatxo ikusteko zuek, eta izue animatu, iparraldera juteko, egun pasa bat egiten, inguru hori zoragarria. Nik egia esan, lehen, duela urte batzuk ohitura askotan joten ginen, inguru horietara eta autokarabana hartu, eta astebukara pasa. Bai. Pixka bat galtzen nahi da, usaila hori. Ragaldeak geota gutxi holdu zizte, hauzi. Bai, jente horren juten da hoxe herri urratzera, eta gero bukatu da. Banan Garazi aldeat eta Donaizti itzulian eta Mauleat itxuri bat oskesen gindi eta leku edekatira. Ni horto niban Garazi eta Baigorri inguruak eta horiek eta askotan lehen egia esan, eta bizikletarekin, da bueno, korrikaitea eta lasterketa, mendiko lasterketa, eta hor ni neikotan izan da naiz, eta inguruak ikusgarriak, eta han badaku zer dagoen hoberena, lasterketa irabazten baduzuan, zaran eta niri gertatu zait, lasterketa, 3. eroin, eta sari moduan hemen normalean ematen dizute kopa bat, trofeua. Iparraldean ematen dizute otzara handi bat, bertako produktukin. Hori. Piperra, espeletako piperra, foa, gero sukuak. Hori izan etxea iristen zinen, da bueno. Eta bestaldian estigarreko sagardoa. Bai, holako gauza maite ditu guk korrikalariak, korrika bai, kirola bai, baina holako produktuak oparitzen dizkizutenean, egia esan. Eta horai, Baigorria irabilakatzen zentro bat, mendi lasterketaren biziki gotoga, behaz. Hor, bidarrai inguru hortan, eta talde badao, oso ondo aidian alanean. Bastandarrak eta horako. Bastandarrak, hori da. Bai. Nik hemendik besarka bat, 2 aldiz ere egondan hauan korrika, eta urtero gonbidatzen haute joateko, baina denboraik ez daukagu, Gabriel. Dena ezin omen da egin. Ez, denak ez. Zenbat litro gutxi gora bera atatzen dituzue urtean, edo zenbat? Egiten dira tinkatzen 200 bat tona, eta beraz 100 bat 1000 litro, eta beraz horiek partikatzen dira idorra, botoila luxe hori, botoila luxe honetan dena hori emazu 100 hitan hori, 100 berroi goxoa, eta jusa gineatikoa, aldo da, 100 hogoi bat edo hola. Eta ze berezitasun duen, bi sagardo hauen artean? Nahi bauzu, sagardo tradizionala edan duenak, hau gostukoa izanen du biziki. Eta sagardoa hasi behar badimadu, egundaino ez badimadu sagardoik edan ez dakit asko badretz, goxotik behar du hasi. Erraxaua, erateko? Badu fruitu gostu gehiago behar ba. Ezin ez da, idorra arnotua da, beste gostu bat da. Huni gelditzen zako, sukre pixka bat, goxotasun pixka bat, eta ere txinparta pixka bat gehiago. Eta banan Frantziako lege mailean, biak dira idorrak. Banan baino da, botoiletan ezagia eakitzia bukatuta, eta bestia eakitzia bukatu aitzin, banan doidoia. Doidoia, ez gira tekniko aldetik sartuko, banan somat sukre, banan baino da, enetako goxo hori da hasteko, sagardoari buruz hasteko, eta ez dut neo ezagutu hoi maite ez duenik, eta gero sagardoaren nahi bauzu berezitasun pixka bat ezautzen baduzu, bali baduzu kultura bat, sagardoarena, idorretik behar zua izan. Hemengo sagardoa eratera ohitua dagoenak gehiago hartu beharko duk, ez? Bai. Uste dut, hoki harrapatuko duela hau, bestea ere ona da, banan ez da bera. Bueno, baizue, eskaintzak hor dauzkazue, eta, bueno, zukua ero, no esan ditu izu? Jusa. Izen polita. Bai. Bueno, guk hemen, Gabriel, hau badao, eta horrein goguna, tapa bat jarriko dugu, eta hau, bere lurrunetan, hemen goxo, nik uste dut, 8 minutu utziko dugu, askoz gehiago ez utziko.
Eta hemen bukatuko daiten. Ikusten bago, lodila geratzen ari da salda, hemen daukago pixkat otarrizka urra hau. Gehituko diogu, perresil pixka botako diogu, eta ez dago, inda dago. Gero, topa, itia sagardoak egin. Bai. Ba, itxoin hau bukatu arte eta bagatoz. Voila. Eina daude. Eta ni lehen esan dizu, eta utziko dugu egiten, eta gero indu dana da, hartu ditut garizain zurien ipurdiak, oliba olio pixkat eta ospin punta bota diot, eta indu duna birrindu ditu, gordinik, Honek emango diolako bixi puntu bat. Eta astuta neukan, eskerrak gero gogoratu nahi zean, labean utzi ditugula perretxikoak erretzen. Ba, hauei, buelta eman diet, eta ina dauzkau baita. Eta gure platerian jartzeko moduan, gure produktua. Zagarnoa, falta zaigu egin. Zeinekin proba hasiko eraten, aurrena... Nauzuna, zuk. Zuk esan, ni zure eskutara uste dut. Errexakin. Biak erretxa dira, Ba, nik ez daukat arazoik, ero hau erateko, biak. Baina bauka gogua probatzeko hau. Zemuz... Ba. Xampaina ematen du horrek. Itxura bakarrik, Itxura. Bueno, gure lagun bat aida xampaina antzeko bat egiten zagarnoarekin, urre astarbekoak. Bai. Apardun zagardoa indute, solako apardun bat, eta xampainan antzekua ero bada ez? Bai, guk ere egina dugu hau behar, ikusten dautzut. Erako bikaina hau, eta azken aldien izan gilerarik Donostiko sagardo egun bat bazen, eta gu jingira Balentrian gure berezian erakusteat, eta ikusi dugu aztarbe, eta solas egin dugu, eta ideia bera, gauza bera, merdin zuk, eta zahartua, zonbait hilabete upel batzutan atxikia, zurezko upeletan, eta beste gostu bat du, nahi bauzu, ardo zaharra bezala, sagarno zaharraren egiteko, edo ez zahartu zeat usteko alere. Apardun bada, azkenean apardun, berezia. Eta hau jendeak orain iparraldera gerturatzen bada, zuen produktuak erosteko dendetan, supermerkatuetan da? Bai, supermerkatu guzietan, gehienetan, eta gero ere, nahi bauzu, badira sagar edo arno saltzen ari diren pista eta horako etxe batzu. Horiek egiten dituzte ostatu eta denak fornitzen dituzte. Eta beraz hori, gero merkatuak egiten ditugu, Baionakoa, egiten dugu Garazikoa, asko merkatu. Eta gero ere, webgunea bada eta galdetu, eta, bon... Aizue, idatzi. Heldu bazizte pesta egun haundi horietat iparaldeko Baionako denda haundi horietat, bada asko estigar sagarnoa. Eta ohitura dauka jendeak hemen, agian askotan jai egune izaten danean hemen, iparraldera joateakoa, baizue. Bai. Joan, eta kajatxo batekin, astigar sagardo kajatxo bat, erosi, eta probatu. Guk orain probatuko modu. Bai. Mexi baitugu. Bai, oixe, lan egin dugu. Orduan lan egin da gero. Ni bien bitartean. Harriko dut hemen. Biro. Perretxiko batzuk hemen. Hola. Lagungarri moduan. Eta zikintzeko pixkat. Listo. Estigar, sagarnoarekin parkatu, estigar sagarnoarekin egindako, oier biribilki betiak. Hau, hemen utziko. Bai. Eta horrena probatu ingo du, a ber, topa ingo du. Sagiari. Bai, hau oso erraza erateko. Oso erraza. Eta zenbateko alkohola duka honek? Ez galderi. Vale. Ez pixka janingo da horrena, Gabriel, bestela... Eta bestea badugu probatzeko. Hori da. Orduan horrena jan. Jan behar dut? Janin behar da, bai, hemen txorienen dena probatu egiten du. Eta ez bada ona bardinan? Zuk irriparre bat eta... Ez dut... Biziki untza. Hori, biziki untza. Ikasten pixanaka, Egia esan, beraien euskera entzutea oso polita da. Nik maite dut, zui entzutea, gauzatzuk
ohitura falta zaigu eta agian kostitza zaizkio, baina zen muz dago. Bizikona da. Horrekin nik hori zutzako. Enuen dudarik, banan, robatu zobeka. Zagarno honarekin, produktu honak erabilita, Gabriel, ez da barrizkurik. Aha, sona da. Bauka zagarnoan punta ba, holan xapore pixkat. Erda. No, guztua. Oso goxua.